Ojo. Zerbeza bat. Ojo. Eskerrik asko. Kepa! Egunon? Kaixo? Zer moduz? Ondo, hementxe. Zure izena? Natalia. Natalia? Bai. Ni Zuaitz, urte askotako. Bai, urte askotako. Natalia, ze izan da hori? Ba, zerbeza bat, hementxe. Eta zein duzu? Ba, jaitsi beharrean eskatzen dute terrazatik. Ostra, metodo ona. Bai. Natalia, egon naiteke gora? Bai, tor zaitez. Natalia! Egunon? Egunon. Ez dut inoiz ikusi teknika hori. Ba, normala. Soka duko gomen, baldea? Eta hola eskatzen duzu zerbeza? Bai. Era hortan? Zerbeza edo nahi duzuna. Zerbeza edo nahi duzuna? Bai. Nik ere gara eskatu nahiko banu? Horrela indizaket? Bai, noski. Bai, niritzat. Ojo! Zerbait esan behar da? Zerbeza bat! Eta jazta? Bai, ateratzen da eta ematen dizute. Zerbeza bat, bale? Zerbeza bat! Eskerrik asko! Eta ojo! Tak! Karo, ez diguna bidali da... Bueno, eskatuko dugu. Abretxapasa? Bai. Bai? Sin más? Bai. Abretxapaz bat! Listo? Listo. Eta bain zer? Itxaron. Itxaron? Bai. Ojo! Mentxe? Abretxapasa? Bai, nire ere. Eta txintxin? Hala, bai. Ederra. Bai. Ze plan zenukan hau edatea, Natalia, edo... Bai, hau edatea eta zeo zer jatea. Nahi duzu? Ostra, nago pixka... Ose zara? Bai. Bueno, gagon bidatuko zaitut. Bai? Bai? Hemen esriko gara? Bale. Haintxe nator. Eskerrik asko. Ojo! Hemen kauen. Haupa, Natalia. Eta niretzat. Eskerrik asko. Zergatik? Zer dauko gomen? Ba, arrontza frigituak txorizokin. Arrotza frigituak eta txorizoa? Bai. Natalia, zu bertakoa zara? Bai. Urizarrakoa? Bai. Urizarrakoek badaukazu ez izenen bat, edo ez dakit beste herrietakoek erabatera ditzen zaituzte, edo... Bai, ni goratzen naiz txikitan beste herritakoek Peñacerrada beharrean de puño cerrado. Nola? De puño cerrado. Peñacerrada beharrean? Bai, de puño cerrado. Deitzen zizuten? Bai. Zergatik hori? Esekenak izateagatik. Uste duzu sekena zaretela, herrian? Uste dut ez. Hombre, ikusi besterik ez dago. Oantxe zautugu elkar, garagardo bat eta arrautzuk eta txorizoa. Zuk esango diazu. Nik uste du sekenak ez zaretela. Ez. Kontrakoa gara. Beraz, de puño cerrado beharrean, izan barko litzateke? De puño abierto. De puño abierto. Bai. Beraz, inguruko herritak hori izango digu, Natalia. Bai. Puño cerrado ez? Ez. Puño? Abierto. Puño abierto. Eta nik konstatatzen. Hango du? Bai. Noski, honegin. Eskerrik asko. Ogia nahi duzu? De puño? Abierto. Natalia, eskerrik asko. Zuri? Da beste bat arte. Ez, pentsa. Nora zoaz, ba? Zer? Harriko egin behar dugula. Bai. Barkatu, bai, nik ingot. Ez, lasai. Hemen joku bat egiten dugu. Harriko anorke ingo den erabakitzeko? Bai. Joku bat? Bai. Eta nola da jokuri? Ojo. Bakoitzak daukagu txanpon bat. Paretara bota behar dugu. Bai. Eta gertuen geratzen dena, irabazten du. Txampona paretera bota eta paretetik gertuen uzten duenak irabazi. Bai. Txampona behar da. Bai. Ez daukazu? Ez. Iba daukat lasai. Claro, ze Urizarrakoak, puño cerrado ez. Puño abierto, gara. Puño abierto. Da. Vale. Oso hasiko zera? Bai. Oase. Venga. Egon, Ba. Horre balio du? Bai, noski. Ojo, Natalia, oso gertu geratu da, futbolaria izan zinen, ez? Bai. Badakitzu nolakoak diren jaurtiketak, ez? Bueno, bai. Egin jaurtiketa ona? Karo, jaurtiketa onak genituen asko iten hori da problema. Bueno, ordu narriko egingo dutzu. Suave, Me cago en sos. Nola jonda? Ojo, me cago en sos.
Hori ez da paretatik gertu, hori da terrazatik gertu. Itxon, Cago en sos. Bai? Txampona! Txampona! Ojo! Eskerrik asko! Tak! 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 Eta Urizarrako teknikakin, txampona berreskuratuta. Bai. Baina gertuen, zure gelditu da? Bai. Beraz, galtzaileani? Bai. Beraz? Harriko egin behar duzu. Harriko nere konto. Bai. Hala, eskerrik asko. Harriko itera. Vale?